Nora zoa zainari? Pinponera jolastera utzi dozue bakian, zer? Nik esen idan mateko azterketan kopiatzen utzi? Zuk egin behar duzulako. Zego zoa, bier beste bat. Eman nire. Eta hurrengoan nietxe kopiatzen. Bokatak endu didatela eta estikada bat eman didatela. Zer txarto. Niretzako zen, baina, geratu zuen. Eskerrik asko. Eta bier gurekin etorri. Bihar gurekin geratu eta gurekin pinponera jolasteko dugu.